Legegintzaldi hasi zenetik 2 urte pasatu direnean, udalerri eta jurretaren bizi kalitate hobetzeko arlo guztietan, orain arte egin ditugun aurrerapen eta jarduketen berri eman nahi dugu. Legegintzaldiaren hasierako agintaldi planean hartu genituen 60 konpromiso kontutan hartuta. Guztira, konpromisoetako 34 bete ditugu. Eta 4 konpromisori hasieran emango diegu aurten. Beraz, ia 60 beteko dugu. Cuando se cumple 2 años del comienzo de la legislatura, queremos dar cuenta del progreso y de las actuaciones que hemos llevado a cabo hasta el momento en las diferentes áreas para mejorar el municipio y la calidad de vida de los yurretarras, teniendo en cuenta los 60 compromisos que adquirimos en el plan de mandato de comienzo de legislatura. En total, hemos cumplido 34 de los compromisos, mientras hemos dado inicio a más de 4. Por lo tanto, estaremos hablando casi de un 60% de cumplimiento. Hasteko, txutxietako zubi berria inauguratu dugu, Durangokin batera, oinezkoentzako sarbide hobetu da, bai ibiltzeko eta bai biziketa sareko, eta bi udalerri arteko lotura sarbidea ere bai. Bidegarrietako obra barruan, parkina egin dugu, kendu dugu bidegarrietako aparkaleko guztiak eta aurrera eraman dugu basetako errepideko hasieran. Otra cosa también muy importante que hemos tenido estos 2 años ha sido la ordenanza de división de caseríos para mantener el núcleo rural. Es por ello que he dicho que vamos a por una ordenanza que permite duplicar el número de viviendas de los caseríos. Queremos favorecer la rehabilitación y la adecuación de los caseríos para dar una opción residencial, sin tener que para ello ocupar ni urbanizar nuevos núcleos. Bi urte hauetan egin diren beste jarduera batzuk izan dira. Adibidez, iturri bat biziketa pistan jartzea eta bidegorria hirigunetik igarotzen zukuntzea. Atxutxieta zubia ireki ondoren, gero eta metro gehiago ditu bilbideak. Eta horrek berritze egiten du gobernu taldeak bizikleta planarekin duen konpromisoa. Baita, Jurretako herritarrei garraio sistema nahi eran eskaini jarraitu nahi dugu. Mugikortasuna eta oinarrizko zerbitzuetarako sarbide hobetzeko. Baita, aisialdirako eta kulturako ere. Zerbitzu berritu dugu herriarrentzat eta eskuragarriago eta errezago izan dadin. Baita be, Santa Poloniako ermita inmatrikulatu dugu. Horrek esan nahi du gure kultur ondarea mantentzen dugula. Aipatuko ditut gainetik baino ez badabe, kultura, ongizate eta esparruetan egindako ekintza desberdinak, ezta? Esate baterako argitaratu eginda iazko urte amaieran eta aurten ari gara auspua ematen Jurretako literatura ondarea jasotzen dauen Satorre Galariak deitzen den liburua. Bertan parte hartu dabie besteak beste Xabier Bóveda eta Joseba Sarrionandiak beste hainbat herriko eragilerekin batera eta hor bildu da hainbat mendeetako Jurretako biztanleek idatzitako literatur testuak. Eta horrekin batera ekitaldiak egin dira herrian zehar ezagutzera emoteko eta aurten eta datorren urteari begira bai aurreikusita dagoz ikastetxeetan tailer eta ekintza desberdinak egitea hori ezagutzera emoteko. Anderebidekin batera bai emakume baserritarren inguruko bideo 2 argitaratu egin dira. Gracias a Anderebide tenemos este libro, aparte de los documentales que he mencionado, que recogen los testimonios de nuestras mujeres baserritarras. Eta eurei aitortza egiteko plaka bat ezarri dugu Askondo plazan baita ere, Askondoko karpan. Jarraitzen dugu zelan ez kulturretxean tailer kulturalak eta bestelako ekintzak eta eskaintzen, eta baita herriko merkataritza suspertzeko bono eta bestelako kanpainak ere egiten.
Zelanez, nagusiak be ezin dugu zahaztu, gure herrizan kontutan eduki behar dugu, portzentai handi bat 60 eta 65 urtetik gorakoak direla, eta beraiei irtera desberdinak, ikastaroak eta eskaintzen jarraitzen dugu beti be mankomunidadeagaz elkarlanien. Eta eskolekin bebai hezkuntza sistema indartzeko konpromisoa agertuz, ari gara gauza desberdinak egiten, ezta? Momentu honetan, psikologoa eta psikomotorizista izateko diru laguntza bat eskaintzen da udalak, eta horretaz aparte, guraso elkarteek eta eskatuta, aurten egin berri izan da, pantailen erabileraren inguruko formazioa familientzako. En el ámbito de la diversidad cultural de Iurreta, no podemos olvidar que tenemos más de un 11% de personas migradas en los últimos años, y entonces pues acabamos de celebrar el pasado sábado pues, los arroces del mundo. Pero también hemos celebrado por primera vez el Día de África, y también hemos tenido el placer de contar con la Asociación de Senegal y la de Mali, que nos han presentado en distintas ocasiones, este año unos, otros años, el año pasado, pues nos han compartido un poco la cultura de sus países, la cultura de sus países. Horrez gain, kulturretxean, emakumeen arteko, kultura desberdinetako emakumeen arteko solasaldiak bultzatu ditugu, jostungintza ikastaroak, baina ez jostungintza bakarrik josten ikasteko, baizik eta bestelako harremanak josten jarraitzeko, zumba ikastaroak egiten dira baita be, emakume migratuekin, eta gero zelanez gurutze gorriagaz batera jarraitzen dugu eskaintzen gaztelerako trebakuntza, eta saiatu gara euskarako trebakuntza eskaintzen bebai, baina ez du arrakasta handirik eduki, baina jarraituko dugu horretan, hori saiatuko gara, ia horretara be hurbiltzen garen, seme alabak euskaraz ikasten ari dira eskoletan, eta hori premia bat be bada. Ez dut lehen esan nagusiekin batera, egiten egun beste gauza bat, eta eduki barri dute ikastaro bat, cómo prevenir y aprender a caerse. Nagusientzako erorketak direlako osasun arazorik larrienetarikoak. Ordan hori be, aparte, kazetagunearekin batera, app barriak eta WhatsAppa erabilten, eta horretan be jarraitzen dugu baita ere formazio horrekin, ezta? Berdintasunaren aldetik, en el ámbito de la igualdad, pues se acaba de renovar el plan de igualdad. Teníamos el primero y hemos puesto en marcha el segundo. Y entonces en este segundo plan de igualdad se prevé que haya, durante los próximos 4 años, ya hemos iniciado, pero es un plan a 4 años, en el que va a haber actuaciones de cara a la propia institución municipal, pues sobre todo el tema de terminología en la documentación, como recogida de datos y todo eso, y también un plan para que la igualdad sea realidad también entre nuestra ciudadanía. Euskeraren esparruan be, euskera plana onartu barri dugu, eta plenoan, abenduan izan zala, onartu berri ditugu hizkuntza irizpideak bebai, legegintzaldi honetarako, eta bideo honetan Eluiarrekin lanean ari gara, eta euskara indartzeko ekintza desberdinekin koordinatzen ari gara, euskaraldia izan da oraintxe bertan, euskaraldirako herrian dagoen euskara elkartearekin batera, bertsolaritza eskolarekin bebai, eskoletan bertsolaritza eskaintzen ari gara, euskara indartzeak, lehentasun bada guretzat gure gazte eta nagusiek euskara euren egunerokotasunean erabili ahal izatea, ezta? Eta zelanez, bibliotekako ekintzak be guretzat oso garrantzitsuak dira. Aspalditik da gure biblioteka erreferentea Durangaldean eta Durangaldetik kanpo be bai. Eta arro gagoz horretaz eskertzen dugu bibliotekan ari dan jenteak eta kulturretxean dagoen jenteak egiten dagoen lana oro har. Eta nahi dugu jarraitu hain arrakastatzu diren irakurketa klubekin, eta komiki gintzan egiten diren tailer desberdinak, eta zaletasuna herrian zabaltzeko egiten den alegina, eta gaztetxoagoekin egiten den Jurreta ezagutuz programa, baita be, nik uste dut badala oso tresna egokisa gure gaztetxoak, auzoetara joan eta auzoetako kontuak eta gauzak ezagutzen jarraitzeko, ezta? Hirigintza dagokionez dekugu orokorra hasierako onarpena. Hau da, plan honek Jurreta etorkizuna markatuko du.
udalerri jasangarri gisa. Erredakzioan, eraikuntza eta ekipamentuak hobetzeko irizpideak nagusitzen ari dira. Urtea bukatu baino lehen, dekogu egai Bidebarrieta kaleko obra. Honek ekarriko dau 1001 metro baino gehiago libratuko dire eta izango dira peatonentzako, jendearentzako. Eta hor, bermatuko da, bebai, baimetutako pertsonentzako sarbidea eta beharrezkoak diren sarbideak. Beste puntu importantea izango da Maiabienako argiteria. Continuando con la hoja de ruta que tenemos marcada para un municipio más sostenible. Ya está adjudicado el proyecto, se cambiarán las luminarias a LED y se pondrá más seguridad en los báculos. Dantzari auzoan badagoz jarrita olako mazeta dotore batzuk, baina egindan irisgarritasunen aldetik egindan ikerketa batek agertu dau horre zerbitzu publikoak bai ambulantziak edo suhiltzaileak edo sartzeko oztopo izan aldirela, eta orduan hor egongo da plan integral bat dantzari barritzeko eta puntu hori kontuan eukitzeko irisgarritasunaren asuntoa, ezta? Decía que la accesibilidad en la zona de dantzari va a ser una prioridad también, porque es importante que los servicios esenciales como bomberos, ambulancias y demás pues tengan acceso fácil a todos los portales, ¿no? Beste alde batetik, etxebizitzak barrizteko laguntzak egongo dira, hain zuzen be, fatxadak eta estalkiak barrizteko, ezta? Eta gauza bera baita ere igogailu eta irisgarritasun elementuetan be bai, ezta? Dentro de la accesibilidad que comentaba anteriormente, es importante también que las comunidades de vecinos y vecinas tengan también todo este tema de la accesibilidad a punto, ¿no? Como puede ser el tema de la instalación de ascensores allá donde no hayan, rampas donde sea necesario, portales donde el ascensor llegue a cota cero, las fachadas, las cubiertas, bueno, pues todo esto también continuaremos con una línea de subvenciones en este sentido. Hartu lizitatu dugu bi ibilgailu elektrikoak bigarrentzako. Honekin, karbono aztermanarekin, konpromezua utziz. Decía que hemos licitado 2 vehículos eléctricos para la brigada, manteniendo así nuestro compromiso con la huella de carbono. Hortik jarraituz, urtea bukatu baino lehen, Santa Poloniako urbanizazioa amaituko da. Será un mejor vida a esa zona industrial y se mejora tanto la viabilidad como la seguridad. Bebaideko ekibidea. Ekibidea da iazko proiektu bat, baina hobekuntza batzuk egin ziren eta ja martxan dago, lizitazioa eginda dagoia eta laizterren ja martxan jarriko da. Eta aurten ja disfrutatuko dugu zirkuito horretatik. Etxebizitzari buruz, komento behar dugu Elizoste, es uno de los puntos que se está construyendo, las viviendas. Seguramente para mediados del año 2026 estén todas acabadas y nos daremos una alegría bastante importante, que es una zona muy, muy bonita. Baita Elizoste dagoen puntuetako bat, eta gero Bideondo eta Padureta alderako beharrezko pausoak emango ditugu alden neurrian dana eraikitzeko. Oskarrek aipatu dagoen ekibide hori, dago lotuta iazko aurrekontu parte hartzaileekin. Eta aurrekontu parte hartzaileekin jarraitzea guretzat da ezinbesteko ardatz bada baita be, ze hiritarrek egindako proposamenak jaso eta euren lehentasunak entzutea be, importantea izaten jarraitzen dago, eta une honetan aurtengo aurrekontu parte hartzaileetako proposamenak egon diren proposamenen bozketak jasotzen ari gara. Horea, aste honetan bukatzen da, eta orduan herritarrek oraindik bozkatu barik badagoz, animatzen dugu ze parte hartzera eta botuak emotera aurtengo proiektuetan be bai. Gero baita be, herriko kirol elkarteekin lanean jarraitu nahi dugu. Las entidades deportivas del municipio, pues para este ayuntamiento son unos pilares importantes también, porque el ayuntamiento es cierto que tiene unas infraestructuras, como puede ser el campo de fútbol, el frontón y otras infraestructuras que tenemos por ahí más pequeñas, pero si no fuera por la colaboración de los clubes y los convenios que tenemos con ellos, pues no sería posible llevar a cabo todas las actividades que estamos teniendo, ¿no? Garrantzitsua da, beraien aldetik, gure gazteen
kirol eta osasun ohiturak sustatzen egiten dabien lana, ez? Hori importantea da azpimarratzea eta guretzat garrantzitsua da beraiek lan honetan segitzea hurrengo urteetan be bai. Baita, hirigunea dinamizatzeko komertzialaren alde jarraitzen dugu. Hau da, que continuaremos con la implantación de nuevas actividades comerciales a través de concursos, de proyectos empresariales y ayudaremos a los comercios existentes impulsando nuevas iniciativas de fomento de consumo en el comercio a través de los bonos de consumo, sorteos y demás. Gero, bai dekogu horturidikoak, baratze ekologikoekin jarraituko dugu. Eta irizpe ekologikoak eta jasangarriekin kalitate oneko produktuak lor ditzaten. Eta gehiago, informazio emango dugu ni buruz, eta behar da bien informazioa hortarako dugu eta jendea dago erakusteko eta behar dena eskuratzeko. Beste esparru importante bat guretzat lehen aipatu dugu eskolekin egiten dugun lana, ume eta gazteekin, guraso elkarteekin eta ezin dugu ahaztu gazteentzako aurreko legegintzaldian martxan ipini genduen beste azpiegitura bat, etxego, gazteentzako gaztelekua. Orduan, ja 5 urte bete ditugu inauguratu zanetik, eta oraintxe lizitazio berri bat atara behar izan dugu, eta beste enpresa batek hartu du momentu honetan, eta lizitazio berri honekin zerbitzua zabaldu egin dugu. Momentu honetan etxego zabali daukagu barikuetan eta zapatuetan. Lehen bakarri zen barikuetan eta zapatuetan noizbenka ekintza bereziak eta egiten ziren, eta orain ikusiko dugu, hasi berri da enpresa hau, eta ikusiko dugu zer ematen duen etorkizunean. Pero bueno, queremos insistir que nuestra juventud, sobre todo la juventud adolescente, pues es importante que tenga también una oferta pues, participativa. Ellos y ellas participan proponiendo las actividades. Hay un equipo de monitores y monitoras que les acompañan en este proceso y veremos a ver qué tal resulta pues, esta apertura 2 días a la semana, que es la novedad de esta nueva licitación. Zer esan beharrik ez, gobernu taldeak lanean jarraitzen du, laizter abian jarriko diren eta Jurretan hobetuko duten beste proiektu batzuetan artean badekugu plazako argiteria. Jasangarritasun energetikoen jarraituz Jurretako plazako eta Inuetako argiak hobetuko ditugu. Horbe jarriko ditugu LED, kontsumo gutxiko argiteria jartzea nahi duguna. Eta como nuevos proyectos para los próximos años respecto a la vivienda, tenemos como objetivo, como hemos comentado antes, la zona residencial de Ibellondo, Padureta y también el de Zaga, que estamos en un proceso de poder, estamos intentando, mejor dicho, poder llegar a un acuerdo con los constructores. Eta, bueno, ez dugu ies egiten utzi nahi kulturetxearen beharrean azterketa egin ahal izateari. Hor ikusiko dugu ze beharra dugu benetan Jurretako kulturetxean. Baina bai, berretzi, batez be, Jurretarren ongizatean pentsatu nahi dugula, eta dagozan elkarte eragile eta herritardanei eta euren proposamenei irekita gozala. Eurak zer esateko edo proposatzeko eukiko baleukie, udal honen ateak zabalik dagozala, eta gu kalean ikusten gaitue eta kalean proposamenak jasotzeko prest gagoz, kulturretxean, udalean eta lekuan. Eta dei egiten dugu orain, bereziki, San Miguela guda ostean datoz, baina hasi garaia herritarrei dei irekiak egiten eta parte hartzeko deitzen eta proposamenak jasotzeko. Guzti hori gure aldetik.